dago esterrorik miluzerekin bat egitea baino, eta gure leian murgildu. Etorri danak deitxu, etxeko guztia deitu familiari. Kara, familia oso batuko da. Joritz, oiarzuak ikusteko. Ba, bai. Dinot, gorantz, berantz, albuetarantz, danak begire, herri dana bebai begire. Bestak beste bikain zabiltzielako, mutilek, 5. saioa, zuentzate gaurkuen. 619 euro, eskuratuta ja da. Eta ze gogorekin gatoz gaur? Gaur, dana. Dana. Ondo. Dana. Eta lagunekin egoteko gogoz etorri dana? Bai. Zerto, mutileko ingetorri. Ainhoa eta Neritz, bezalde, saioko lagunak, automatikoki, bigarren saioa duzu, baina ja lagun egin gara. 257 euro irabazi ditugu. Aipatu genuen, eta amonak ere aipatu zuen, graziozik, bai. Baina talentu ere, bai. Amonari argi utzi diogu hori, orain kuadrilako, eta herri osoari utzi behar diogu hori argi, ezta? Ia. Ze Indiara joatea da asmoa, 257 eurorekin, tira. Zer? Ondionez gai, Ez da, motxilatxo bat, eta... Bertan ibiltzeko bai, zer. Hortik aurrerako guztiak gaur aldela. Ados bikote? Animo eta zorte hon. Ba, Zarautz eta Bilbotik datoz, Iñakitako alda zen moduz mutilek. Ondo, bai. Animatu zarete, Iñaki, etortzen miluzera. Bai, azkenean bai. Iñaki lanien zu arrasateko ospitalien. Bai. Ondo, miluze zale? Bai. Aspalditik? Aspalditik, bai, lehenagoko garaitik, bai. Ederto, Koldo, irakasle lanetan orain arte. Bai, abenduan erretiratu nintzen. Txalo bero bat. Sasoi ikaragarri zen, eta orduen... Nik benzatzen dute, saria orduan, ja, erabazita daukadala. Zakua, hori da. Zakuak ez dita inbeste ardura. Koldoren zakuak izan du pentsioa. Hori da. Koldo eta Iñaki, ba, ze ondo animatu zaretela, ia sorti dauen, ia aurrera egiteko aukera dagoen miluzen, eskerrik asko etortzi horren. Bereik animatuta beraz, gu ere bai, publikoa. Zora barri, ba, aztera goaz, Batzutan gustatzen zaigu runera joate eta mundu zabaletik ibiltzea, baina ze beharrezkoa den tokian gertatzen denaren berri izatea be bai, gure burua kokatu, gure inguruen, eta gero gure begiekin eta ondo kokatuta munduari begiratu ezta. Tokiko edabideekin egingo dugu jolas. Azte pareak, nor duen? Joritz, Maira, Bortxe, edabide desberdinak ikusiko ditugu, bakoitza dagokion herriarekin lotu beharko da. Guazen denpora. Amboto. Durango. Bale. Guaixe. Altsasu. Osondo. Uztarria. Azpeitia. Osondo hier. Kronika. Hernani. Iruka. Iruka. Getxo. Alea. Alea, Gasteiz. Bikain, mutilek. Hora garri, batekin hasi eta aleka, denak osatu ditugun arte. Iruka, Getxon, 2015an argitaratzen hasia. Alea, Gasteizen eta Euskarazko edabide bakarrenetakoa da bertan. Uztarria, Azpeitiako herri aldizkaria. Anboto, Durangaldeko herri komunikabide elkarteak 2001an sortua. Guaixe, eta izena ere alakoa du, izpiritua modukoa. Altsasun, eta bukatzeko kronika. Hernani aipatu dugu, baina Goizu eta Arano ereinozu Astigarraga inguruetan ere bai. Partekatu, aldizkari hauek guztiak, 60 puntu, zuentzat! Oso ondo, Joritz eta Oier, eta ia Ainhoa Neritz ze gertatzen den. Bestelako kontu bat, zuentzat. Kirola egingo dugu, egiten duzue, kirolik? Biskapai. Zaitxazu, Neritz? Eskala. Aiba! Eskala, tu. Baina biskat, Aiba, ize ondo. Han badaukazuen ondarro inguruan edo... Rokodromuak hau. Rokodromoa? Aiba. Ainhoa zu? Bardin beraz. Bai, elkarrekin aritzen zarete? Hanin elkarregaz. Oso ondo. Ba, hartu leku mesedez. Bai. Eskaladarako esate baterako instrumenture bat behar dalako. Horrekin egingo dugu jolas. Kirola duk egiteko ze instrumentu edo non egin beharko genituzken. Ia lotzen ditugun, guazten, denpera. Vale. Esan? Waterpoloa, igerilekua. Oso ondo. Sumoa. Tatamia. Iparmartxa. Elurra. Wakeboarda. Itxasoa. Haupo Neritz. Wingsuita. Airea. Eta bobsleiga. Izotza. Haupa!
Eta oso ikusgarriak, hauetako asko. Ipar martxa ez akaso ikusgarriena, baina zema jendek egiten duen, baita kalean ere, asfalto gainean ere egin daitekelako, lur gainean egin daiteken hori. Wakeboarda, eski nautikoaren antzekoa, itsasoan ondo lotu duzue, taula batekin egiten dau, waterpoloa, igerilekuan noski, bosleia, eta hau da, izotz zirkuito batean, horrela, trineo itxi batean, aldapan bera abiatzen den kirola, sumoa tatami gainean egiten den noski, eta wingsuita, alegi altuera handietatik, salto egitea, hor airea, nazten dira bestelako elementuak ere. Zora garri, artistak, famau, 60 puntu! Zogora, igo beharkezen ukezuk saltatzeko. Aritzen ginen umetan, Bai, Zarautzera joan, hango portutik saltoka, eta gero egin nahi zorain kokildu, demorarekin. Umetan hausartagoan nintzen. Gertatzen dabe bai. Iñaki Koldo, bueno, pareak osatzeko momentua, zela manatu zi, zer eginek eta? Bueno, oraingoa. Lehenengo Iñaki, jungo da maire, hartu leko Iñaki mesedez. Bueno. Bueno, pertsona izenak, alde batetik, toponimoak izango dira, leku izenak, berez zer dien. Asmatu beharko dituzue izen hauek. Berez, eta jatorrian zer diren. Guazen, denpora. Maule? Hiriburua. Osondo? Irati? Oiana. Osondo? Izaro? Irla. Bale. Ekain? Leizea. Amara? Auzoa. Eta Eneritz? Herria. Bale. Wow! Eizen guztiak ere ondo gogoan hartuko ditugu noski, Irati eta bertako Oianarekin hasita. Bosgarren izen erabiliena izan baitzen hau, EAN, hori da, basoaren izena bera, pertsonai jarritakoa. Oso izen politxe da, Irati. Arrakasta, bai. Irati Oso erabilia izen ohikoa. politxea, bai. Izaro, eta Bermeoko uarteak duena, 2021 batean, 6. erabiliena nesken kasuan, zerrendan oso goian, Eneritz herria Nafarroko herri txikiaren izena da, pertsona izena ere bai. Amara auzoa, Donostiako auzoa, Seaskaren izendegian egutegi famatuan agertzen da. Ekain, Zestoako aitzuloaren izena pertsona izen gisa 24. postuan egon zen, 2021 bateko zerrendan. Eta Maule, hiriburua, Bizkaia eta Gipuzkoan geroz eta indar handiagoa Oso izen hartzen politxe ari den bai. izena. Izenak, Iñaki eta Koldo, gogoan hartu, taula guzia, 60 puntu! Osondo! Izen zoragarria, Maule. So. Maule eta Paule be bai. Maule eta Paule. Paule eta Bi ume izan ezkero, bati Maule, besteari Paule. bai. Antxon ez da asko jartzen, Ilaski ere ez, Nahiko izen exotikoa ditugu, biok ere. Nire politxagoa, zuri baino. Oh. Izilik, geratuko gara. Publiko ere ala Bai, geratu da. bai. Hor zaudete? Bai. Izan du batek, Bilboko zorroza izi dut guazen! Txalo! Guau. Izilik orain. Eta noski leku hartuko du Joritzek. Nola ba bestela? Galdera Oier, hau ez da aurrekoan aipatu zenuen txakurra izango, kamisetan. Bai, ala Bera da? Bai. Izena zuen? Bruno. Bai, pues hasieratik pentsonean, 5. programa jatzen banitzen Brunon kamisetak erra. Ze bolita txalo, bero, Bruno hori ere. Wow. Oso politxe da. Bruno ere lagun izango dugu orduan gaur, proban, ea kontzertu guztiak asmatze ditugun, denbora. Lau, kartatan, muse, partida, Bai, musa. koreka dantzan, batxata. Bero. Beste bat, venga. Zer ikusten dugu hor, Oier? Oengoz, Bai? Espaini, Bueno, oi kaikue, katilue, anaia da, eta... apoia, kazuelea, kafea, katilue, kafea, tea, saldea, infusioa, Oso bero ibili gara, kafeterea. Bestie, Venga, beste, a ver. urbildu zara, Bai, baina. Zer da hori, Oier? Patatea, Lasai, Horitz? mukik, Ez. zagie, Ez. arbolea, frutea, limoia, membrilloa, Bero. txarra, udarea, pikue, Lima. Lima limoia. Zer? Lima. lima. Ai, limoia bai, lima.
Eta gero kafe ontzira iritsi gara, eta tea be aipatu dugu teontzia. Teontzia, Teontzia. hori badau. Bai, tetera bat. Bai, bai, Tetera, noski. egidek. Bai, Hori marratzen hasi denean, ze ikusten duzuta? Kaiku bat, esan du. bai, Zagi zertaz ari zen, eta dantza txa-txa-txa. Berriz. Bo, vale. Orbegozo, guk egin dugu dantza. Ez dut, ez dut, zer? Orbegozo gaz Euskal Telebistan, Ba, benetan? txa-txa-txa eta, Wow, klaro. segulakoa. Ai, miluzelako bakarrik balizozu, Ederto, bat asmatuta bai puntu! Ba, gustatu zait erronka jaski, eta gehiago diot, datozen bi bikoteetako batek, isil proban, lau kontzeptuak asmatuko baritu, Txa-txa-txa egingo bat. dut, zuk eskautako dantza. Vale, oso ondo. Eskatuko duzu ja dantza, edo gero pentsatuko duzu. Bueno, harin bete edo. Ez, bai, olakue? Bai, Vale, pentsatuko. Pentsatuko duzu. Bitartean, bazoazte, lekua nor hartuko du? Ainoak? Ainoak, Ondo? bai. Ea lauak asmatzen dituzuen? Hei, showaren alde beti ere, goazen demora. Sakatu bat. Marratzen hasi gara. Baskuli, pixu. Oso ondo. Beste marrazki bat. Bai. Arrigorri, ondartzi, Pero? ondartzako txiringitu, itxosu, ure, olatuk. Zer da hori, eneritz? A ber, ondartzi, Venga, bero? ondarra, pantalana, eskiari ez da zer da, ondarra, Beste bat. Ai. Sakatu beste bat, ondo. bustine, zeu, bustineri, bustina eskulanak etxen dabena, eskultori, Bero, eskultori, eskulangili... Ai, zelan, eskulangile ona, artisaua, Bai, eskulangile, artisaua, ondo. Bale, barriro ondartziaz. Morru, paseu ondarra. Kala bat, ondartza durbildu gara, baina kala txulet zen. Ja, ez neban ulertzen. Ja, eta ondarrun ibili gara, bertan paisaia hori han bertan dago, baina Eskilantxarri, morru, enjo. ja, kalarik ez ondarrun. Ez. Ja. Ondo bi, neskak berroi Ondo. puntu! Iñaki eta Koldo, momentuz, lortu zitezken puntu guztiak lortuta, ala jarraituko bazen dute, zora garri, enor da... Neu. Koldo, Apo, oso Koldo. ondo. Bai, erretiro hartu berritan, afizio berria deskubritzera, dantza, festa, aktore egintzare bai, erratik ez. Guazen ba, eskultatzera. Batoz kontzeptuak, denbora. Banda bat, Ondo? poltsua, ze autobusa, metrua, Ez? Ondo ari da? kapela, poltsua, Bai? Zertan ari da? beste bat. Oso ondo da bile, Apa, Koldo. Marrazki batekin orain. Zer dago hor, Iñaki? Pertsona bat, elur panpina, Oso Bai! ondo. Guazen Koldo. Beste marrazkitxo bat. Oso ondo. ontzi bat, lapikua, Zer Zer da da hori, hori? Iñaki? tostada bat, Bero? ogia, Ba. Ze hogi? ogi moldekoa, Bai. zugaitza, Bai? Zer Iñaki? Oso ondo bilea postaria, zen, karterue. Ondo aritu da, eh? Oso ondo aritu da. bai, Gero ikusi duzu. Goroldi baden porabarik. Genekoa goroldioa. Goroldioa gatsa zan, Bai. Bueno, arbola onjuek iristi ebe bai. Ja. Igual beste 5 minutu izan da. Esmatu da, nuke. Baina denbora bukatu zaigu. Tira. Bi, oso ondo mutilek Oh. berroi puntu zuen markagailura. Itz askotua. Guazen, eskutatuta ditugun hitz horiek zeintzuk diren asmatzen. Joritzek leku hartuko du mailan, eta hementxe geratuko da. Konexioak bi anaien artean, beharko ditugu, guazen, denpora. Beharko.
Tiro. Pul. Ceramikai. Plato. Oso ondo. Paso. Amak. Muxu. Oantxe. Pensioa. Salan. Alfombrea. Arine. Ondango. Oso ondo. Lisboa. Oporto. Herrialdea. Portugal. San Tomasetan. Txoixoa. Besteat. Txerrie. Sinonimoa. Txistorra. Oso ondo. Nik ustean, exacto, ino? Badiru lan hauetan aspaldi hasia zaretela zuek. Eta izan dugu, etxeko beste datu baten berri, amak, salan, alfombrea. Zer gertatu da, ba? Baldosea zeukeek lurren da oso tzaiten dekillo bantzako. Umei ipurdi ozten zitzaiela eta... Eta jarri duzu alfombra bat ederra. Zondo. Bai. Eba, alfombra gainean beste puntu sorta bat. 5 zuzen erantzun da, 1 puntu! Ganorazko amonak dauzen lekuen hori gertatzen da. Ederto, hitz eskotuan, neskak, nordue, neritz, hartu leku mesedez. Eta ia, asmatzen dugun, hor, zuentzat, gorreta daukaguna. Denpara. Abizena, Ibai Barriaga. neuri, Cereza. Euskeraz? Kexi. euskeraz, batun, Grezia. tatuaji, Tailerra. atzamarrin, Itxaropena. sinonimu, Esperantza. Oso ondo? vale. Azurre, Muskulu. izterrin, Femurre. Oso ondo. beste bat, osa paso. Oiu, Oiazku. umi, Itxi. aldrebez, bai. Txita. Bai. Paso. Paso. Vale, marabili, Oso ondo. Eta autobiografia zematerako balio duen proba honetan. Neritz Cereza, bai. Grezia oso ondo. Eta gero tatuaje batera aipatu da. Bai. Amen. Hor jartzen dizu, esperantza. Itxaropena. Itxaropena, esperantza. Bai. Eman dizu, bali izan Bai, dizu bai, zerbaitetarako. Laurekin, 80 puntu. Oso ondo. Iñaki Koldo, atera armadanak tatuajiek Hori. eta izanak eta... Etxeko alfombrak denak atera. Bai, hitz eskutua datorretan, nordu maira. Neu. Koldo, hartu leku mesedez. Bai, banaka. Batek pistak emonda, batek gakoak emonda. Bestiek hitzak asmatzen dituen. Haupa, Koldo, nahi zunien, hasiko gara, guazen, denpora. Olioak, Arrautzak. jantzia, Antzia. Lumak. Bai, Ondo? jateko, Janaria. txikitan, Urea. zinean, Palomitak. beltza, Regaliza. oso ondo. etxean, Gela. behebean, Sotua. bai. Bai, Matematikan, Ariketa. ebatzi, Ebatzik ikanketa. komplikatua, zer Iñaki. Ondo, Bai. Ekuazioa falta izan zaigu. Bai. Baina gainontzeko guztiak ondo ebatzi ditugu. Luma, erregaliza, sotoa, eta ez ziren bereziki errazak ere. 60 puntu zuentzat. Markagailuak nola dauden ikusiko dugu. 180 puntu hilu dituztea Taunen Joritzak eta Ierrek, Ondarroan beste 180 puntu Ainhoak eta Neritzek, Zarautzen eta Bilbon 160 momentuz, Iñakik eta Koldok. Eta tribuaren berbatoz. Ufa. Pupa, danak, zematen zutan leku denatatik. Pupa. Azperena mi luzen. Ja, lehenengo hitza daukagu taularako. Joritz, zeu hasi, erantzuten, beste danok adi, erreboti badaue bai, guazen denpora. Zaparrotea, lodikotea, etxarrearen atzen. Popoloa. Naste borrastea, Eibarren. Tratalanta. Zaparrotea, lodikotea, etxarrearen atzen. Popoloa. Naste borrastea, Eibarren. Zirriparra. Ergela, goizuetan. Zimera. Ainhoa?
Zaparrotea lodikotea etxarriaren atzen. Popoloa. Naste borrastea, Aibarren. Zirriparra. Ergela, goizuetan. Maula. Zaparrotea lodikotea etxarriaren atzen. Popoloa, Naste borrastea, Aibarren. zirriparra, Ergela goizuetan. ziroldua. Iruzurra. Zimira. Maula. Denboraz kanpo, sartua zinera, beraz, irurekin, oso ondo, errebotean, 30 puntu zuentzat. Eta erantzuten be, zeuek hasi. Bigarren tabla dator, Ainhoa izango da. Erantzuten lehena, guazten denpora. Tximeleta, sakanan. Ziliboka. Tximeleta, sakanan. Mutxutxuia, Malerusa, hegoaldean. zorigabea. Amarrua, Ziliboka, okertu, mendatan. dometu. Aurreztailea, Batugura, arrotasuna. txizorra. Iñaki. Tximeleta, sakanan. Mutxutxuia. Bai? Bai? Mutxutxuia, bai? Malerusa hegoaldean. Zorigabea. Amarrua, Ziliboka. okertu mendatan. Dometu. Aurreztailea, Ba, arrotasuna burupea. lastima enerizek azkenekoan, gero errebotean erne, ozen aldela Iñaki gure Bai, lantzi bai, bai. guztiak ere Eske belarriak hemen- erne jarra dituzuta. Enegun bape ziur eta... Ba, oso ondo, lau sartu dira, 40 puntu zuentzat. Eta hirugarren taula abiatuko dugu, Iñaki zeu erantzuten lehena be bai. Prest? Bai. Guazen, denpora. Purrustada handia, asteasun. Oio euskerra. Purrustada handia, asteasun. Brusaloa, Leku bakartia. mortua, Birrindu, txikitu, aginagan. ziplatu, Samurra, luzaiden. drendea, Arrautza, Santagrazin. oliouzkerra, Euri zaparra da, fikan. manga, Azpikoz gora alderantziz. pekoz goitza. Aupa! Ez baitzuen ardura makala koldok. Lagunak abiatutako lan guztiak ondo bideratzea. Zoragarri, taula guztia osatuta, 100 puntu! Eta markagailuak honela beratu zaizkigu. 180 puntu bildu dituztea, taunen joritzak eta bierrek, Ainhoa Neritz 210, 300, Iñaki eta Koldok. Eta honen bestez, 5 saio gurean egin ostean, amaitu da. Ataungo gurean nahi maiteen ibilbidea, miluzen, Joritz eta Bier. Ba, pena, baina, Penaz, bueno. baina. Ondo ibili gaitu. Gusto. Askotan alderatu baitugu zuen oraingo esperientzia aurreko miluzekoarekin, zakurik ez da etxera joango, baina ibilbide polita, ez da? Bai, gusto. Diruz ere Un ondo. aurretik, esan nahi zean ere, etorkizuneko semeal bai, hor. Asko maite zaitxetzen. Ze polita. Hala ere, Joritz Oier guretzape bai, bueno, zehatxe gine izaten dan, lehiakide batzuk, bueno, berezko lako jatortasuntxu betetako zubi eta guretzat oso erreza izaten da zuekin lan egitea be bai. Zoragarria. Eskerrik asko, anaitxuek batera etortzi erren, biluztera, eskerrik asko. Zeiru izen ilaski, parteka jartze dituguta, erronka berri bat jarriko bagenu martxan. Ados? Ados. Bai. Erantzun ona, erantzun hori izan liteke edo erabili balia genezake erronka honetarako izan ere, Euskaldunok badugu eztabaidatzaile fama. Eztabaidatzekoak bagara. Bai. Baina tarteka bat ere etortzen gara, Bai. ados ere egoten gara. Eta askotan hori adierazteko erabiltzen dugu hitz anglosaxoi bat. Ok, esaten dugu. Bai. Bat gatozenean. Ok. Bai, ok. Bueno, erronka honakoa da, bilatu nahi dugu horren euskal ordaina. Ze adostasuna adierazteko molde formula desberdinak barkatu baditugu euskaraz esan genezake, bat gatozela edo konforme gaude, baina behar dugu zerbait ok terminoak duen indar hori, laburdura hori izango duena. Ok. Proposamenik badakozu? Esaterako, oz, ota zeta, ondo zagon. Ondo? Baina gehiago behar ditugu, biztan denez. Orduan, partekatu gurekin, sare sozialen bitartez, ok ordain horren beste euskal bertxio bat nahi baitugu. Oso ondo? Ados, ok, Oz. oz, Oz. Erronka,
Ya está. Hortxe dago. Zeuentzat, Hori da. Erronka guk botata eta Eragin gero buruari. gustora jasoko ditugu proposamenak. Bigarren fasera goaz. Zerotik, asteko prest gure bitaldeak. Bueno, zemaguz neskak? No? Veteranoak zari emiluzen. Ondo? Mundu ondo ikusten da? Ondo. Aurrekalde horretatik? Horretik bai, ondo Bai, tamen Nikan, Erto. irudikatzen dut amona etxean, hau sinetxi ezin. Raziozi zinela, bai, baina. Iñakita koldo, ze ondo? Bueno, pixua Oño kenduta, beto. ez da? Zaintzatu Oño beto. aurrera egin, eta... Bai. Vale. Primeran, definizioa, ados? Oz. Oz! Ari garaia, kontzeptu erabiltzen, dejo daizuela. Ainoa, zero horrekin hasita, torren bizikoa. Denbora. Gaur, bere eguna ospatzen duen edabidea. Edabide bat, alegia. Ze edabide kabitzen da hor, Ainoa? Edatua, Edabide bat. legetu... Bai, neska? Irratia. Inoiz hartzen ez den irratia. Gaztea. Hori da, arrazoia. Ondo. Kontrastatu gabeko berria. Zurrumurrua. Zurrumurrua, ondo. Mugikorreko botoi bidez jaitsi eta igotzen dena. Volumena. Bai. Volumen basuan eta AOPK egiten den hotxa. La. Xuxumuxu. Xu. Bai? La. Xuxurla, ondo. Ezkutuan eta xuxurla artean kontatzen dena. Sekretua. Sekretua. Eta sekretua ez duzula kontatuko bermatzeko egiten duzuna. Zina. Bai, beste modu batera. Bai, Hor sartzeko moduan. zina, juramentu, Beste bat? tua. Ez da izan? Promesa! Bueno, ondo! Bost, 50 puntu! Eta etorri. Promesa. Horrela, umetan bai, ezta? Bai. Gero, pam. Bai. Segulakoa. Nik azken lan kontratua sinatu nuen horrela. Egin da, bale. No. Alaxe gabiltza. Iñakita Koldo, zuek ondo bestela? Bai. No. Definizioak eta? A ver, Bueno, Txanaka, Definizioak zuretzat Iñaki. Batzen ba, bizkor. Denbora. Aitz baten zauri sakona. Arrakala. Bai. Letra xea, Koldo? minuskula. Minuskula. Musikaren teoria eta irakurketa lantzen dituen jakin gaia. Ba, Iñaki. Musikaren teoria, musika irakurketa. Fono... Ez, Ez dakit. badakizu, Bai, ez dakit. Badakizu. Solfeoa, da. Erabaki politikoetan eragin nahi duen presio taldea. Lobia. Lobia, bikain. Tarteka zapatei eman behar zaiena. Betuna. Betuna, oso ondo. Zira lotzeko atal txiki borobila. Botoia. Botoia, bai. Hortzetako nerbioa hiltzen duen tratamendua. Bai? Bai? Endodontzia, oso ondo. Galtzadak zolatzeko erabiltzen den kareharria. Galtzadetan, ez izaten da? Asfaltoa. Asfaltoa. Eta norbaitentzat arekin ezkondua dagoen gizonezkoa. Senarra. Denpara estampo. Ondo, zazpirekin geratuko gara, 70 puntu. Ez diat esan lehen eta galdetu nahi nioke, Iñaki zeuri begire gona izelako, karo, zuk dokumental bat. Bai. Egin duzu, dokumental zoragarri bat. Mendifilmaren arira, egin nuen nik elkarrezketa bat honi buruz, eta oso interesgarria, mendian hirian hil, dokumentala bat mendian hildako... Bai, eta gero irian hilekoa da, egunerokoan ikusten ditudan gauzekin, ez? Osa, pixkat, zer dan, non nahi duen bakoitzak amaiera izatea zelan pentsatzen duzun. Ederra, unkigarria, dokumentala, Iñaki ikusi alda, lekuren baten? Momentuz ez. Momentuz ez. Baina, ibili zelako erakusten bai, eta? eta jarraituko dugu aurten be, eta momentu baten eta kolgatuko dugu. Oso ondo, bueno, danak adi, errezitan Begola, dokumentala, errezitan txalo, erakusten bada, bai. Oso interesgarriak izaten direlako lan hauek, eta gero egilearekin eta txarla hauekin eta oso ondo. Eta esateko hortxe, geneukan. Bale, bestelako kontuak, eroglifikoetara goaztelako. Neskak, lanerako prest? Bueno, zuek ez dakit promozionatu nahi duzuen zerbait edo? Zeuen burua. Hori da. Ba, leheneko eroglifikoa, denpara. Maiatzean ospatu nahi dugu. Eskontza. Oso ondo, bai. Tekla. Eta ez eta gaitxik aldatuta ezk. Eta ontza, behien, ondo, eskontza. Oso ohikoa, ez, maiatzean. Bai. Eskotan pilatu ere egiten dira segidan, eta dirua, eta, bueno. Eta oso ohikoa da, Bai. Eskontzi ondino,
Dinot. Zu, ez. Eskontzeko gogoz, danok, Guk ez hemen? daka utxure. Ni momentuz ez dakit. Zuek? Ez. Gu eskuntako de. Zuek eskondute, Zuek eskondute, osondo, Ba, listo. osondo, bakoitzak hemen. Eta berriz? Berriz ez. Vale, osondo. Ba, ez da, Ospakizuna zu, atxik beti. Ospakizuna atxik Ospakizuna bai, Ospakizuna bai. Bai, hori bai. Bai, ospakizuna ondo, bai. Ondo, eskontza, maiatzean, egin duzo zer, eroglifiko asmatu be bai. Bigarrena, denpora. Nork esan du hori? Kan, a, Bai. nork esan hori, Nakan. Ia, zer da? Nekanek, Espin. kan, Zelan irakurri behar dugu? Anak. kanak, Bai, anak. kanak, Anak. Anak. Kanak? Aldrebez, claro. Ez, claro, kanak. Kanna. Anak. Eta izpiluan egon da alderantziz irakurri behar da. Anak. Nork esan du hori? Anak. Hori da. Ze kanak. Bueno, kanek hitz egite dute, agertzen direnean. Apa, gaixo. Ez zara ingaztea, eta bar. Beti gazte. Bai, animo. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Joan baino lehen, gurtza, erreza, bale, zer ikusten da? erreza, ari, erreza, Esan duzu, eneritz. erreza, Erreza ez, zezan zu lehen. gurtza, Agurtza. Agurtu? Malisto ez ikuri, Agurtu. Egin bai izan daiteke, baina agurtu. Bikaina, Oso ondo. eroglifikoa, eta asmatuta. Aren elizakoak zarete mendik aurrera? Bai, zuena, bi asmatu Haren dituzu bintzat, eta elizakoak. 60 puntu zuen zaren eskak. Eroglifikoak, Iñaki eta Koldo. Aritu gara ezkontzak gora eta bera, Bai. Iñakik eta Koldok badute historia. Bai. Kontu horretan. Aipatu. Elkarren eskontzetan, Bai. Parte nik hartu ez- dugu. Bai, ofizianteak izan ginen biok. Nik Zeremonia maisu edo. Arenean eta berak nirean. Guau. Bai, ez hauek ezkondu bata bestie? Bai, Aurkezleak edo, ez? Bai. Bai, Koldo izan zan gurean, eta ni izan nintzen beste 3 pertsonakin batera eurenian, eta zoragarri izan Ze zen. ona. Baina tematikoak ziren Elvis eta hau edo? Ez. Ez zen izan Las Vegas, ez? Vale, klasikoak. Ze ona. Klasikoa. Ez duzu lertu ondo, baina gero jarraituko. Zer diz, abadak, Ez, kapitenak. baina egiten dira orain Elizaz kanpo ere, badak ez du gehienak. bai. Elizaz kanpo. vale. ezkontza gehienak, eta orduan lagunen batek idatzen du Bai. zeremonia, eta... Tonu erligiosoarekin, baina elizazko. Ondo. Bale. Ba, nu lertzen. I animatzen naizen. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Zukaldea konpondu baino lehen, ezin dut. Pisua, Bai? Lo, Ia, kakatu. Irakurri, hasiko gara. Pi, Pisua, a, zetakatu, koldo esan zu. Alo. Alo. alokatu. Alokatu. Pisua, Oso ondo. alokatu. Hori da! Irakurtzen hasiko gara. Alo. Pi, zenbakia, pi, zu, alo. Eta katu. Pisua Pisua alokatu. Oso ondo. Ze burua usteak horrekin ere. Bale, ondo hasi gara. Ia bigarren eroglifikoa, denpora. Zein da zure ametxetako plana? safaria, Safaria. Bale? Safari. Jarraitu? Safari bat. Ez. Safari... Safari... safari, Safaria? Safarian... Behien za ikusten da? ia, Eta zer gehiago? Minus. Bai? safar, Ez? safir, Safaria, eze, afaria, safaria, ken, ian. Kenian. Kenian. Ken, Kenian. ian. Safaria, kenian. Bai. Egitezkeroan inguruan hobeto. Egin daitezke hemen ere, baina... Pobreagoa Vale, dira. kontzulta ja, baina zita keniara. Ondo, hirugarren eroglifikoa, denpora. Elurra urtu arte ezin gara, Kabi... Eta bestea zin da, hori, kokalari hori. Ez, kabitzu, kabil listu, kabia ez bestera batera. Abi. Bai? Abi. Abia? abiatu, Hori da! Abiatu. Abiatu, zu egiten gabe, abiatu. Jokalari zikin hori, norzan bardin josku, salako abia eta tu. Txistu boteten, ematen diz? Ja. Ematen diz? Kirolariei, halako lizentziak eta ematen ziagu, ez da? Hola itzen da bine, Ja. da zintz, da ikusi da jozu. Zuek esaterako, Curioso batek esaten zuen zintze euskeraz egitea zala hori. Zintze euskeraz. bai ez da, seguretik horrela. Segurako kastarekin. Eta euskara zuek ere eroglifikoetan, maixu, za, 60 puntu!
Esketxetan. Buah, oso ona, Guazen, saldi bihurriak. Saldi birriak, eta ea nondik ateratzen dugun indarra, baina behar dugu zerbait. Ados? Guazen bai Jonatan eritz, lehenbiziko antolatzera, denbora. Baigorriko, Ez, Garazitik, gertu, ez, Udalerria. ez, izen hori duen Udalerria. Baigorriko, Garazitik, ez, Baigorriko, Eskualdean. eskualdean, gertu dago Garazitik. Ez. Garazitik gertu dago. ez, Dago, Garazitik gertu. eta hor Arrasto kataluniatu irakurri gara, dugu, bai, punturik ez. ordena, zuena, Ja. posible bazen, baina gurea bestelakoa zen. Baina Eta gurea eskak, behar haupa, izaten dugu. oso ondo, oso ondo. Baina ez da hasiera txar-txarra ere izan, ea bokalekin buelta ematen digun. Guazen denbora. Nafarroa berean, Bai, Nafarroa berean, kezkaz, aurretik bokala, A, ez da A, Ikus, ez. beste bokal bat, ez da eki, Ekaiz. ez da eka, Ekoizten, den, ardo, ez da zi, sali merke, Sor marka. Bueno, zer. sor marka, eta bereik sari merke. Bakoitzak irakurtzen du nahi duena. Ez dago merke hemen, saldi bihurrietan saria. Baina aurrengo antolatzen dugun, bai? Denbora. Nafarroako, Ez, Erresumako, Iruñerrian, hobekien mantentzen den Nafarroako gotorlekua, Nafarroako, Erresumako gotorlekua da. gotorlekua hori bai. Haupa! Ba, pista beharrean, oraindik ere ez da, kontzeptua zein ote den argitzeko. Oso ona datorren hau, Beraz, ea bokal guztiak osatzen ditugun. Denbora. Duela gutxi, jakin dugu, esku baten, batean, zain, Ez, aurretik? ezin, Ez da ho, Izen, izen, hori baduela, izena, Duela. ere baduela. Ba, Badela. badela. Vale, Badela. vale. Zelanak. Bi, ederto, 60 puntu, neskak. Iruñerrian hobekian mantentzen den Nafarroko Erresumako gotorlekua da, duela gutxi jakin dugu esku baten izen ere badela. Zer da? Irulegi. Irulegi, komodina Jokoban ikus dezagun. Oso ondo! Ondo! Hantxe topatu dute Komodina, oso lurrazpian ondo. komodin bat. Bai. Eta segurako balioa du honek ere. Ta kolde bilida? Hasieratik, bai. Txalo beroak odori kamiseta. Koldo, zorionegu! Koldo, hasieratik bilida Tapatzen gila. Lehiakidei lagundu nahian, polita, so jator. Orain, lanak zuenak egin, Beste adera begiratu gabe, Iñaki eta Koldo bat, orlemizikoa. Ea, denbora. Finlandian, Ez. ugari, Ez. gehienak Ez, topatuko gehienak. dituzu. Finlandian, Ez, gehienak. Gezetakoak, Ez, gehienak. Ur. gezetakoak Dira. Eta. topatuko dituzu. Eta. Ugari, Eta. Finlandian, ugari topatuko dituzu. Topatuko dituzu hori bai. Oso ondo! Segundu batera. Bai. Geratu gara, oso ondo. Barruan. Bai. Zoragarri, lehenbizikoa, lortuta. Ea bokalek zer dioten, denbora. Kondaira Kondaira arabera, baten arabera. Aurretik bokala, Eskoziako baten batean, puztu, ez da puz, pizti handia, handi bat, bizi omen da. Bizi omen da. Haupa! Oso ondo! Asko oso ona. Zerren hau, esaldia osatuta. Bueno, Aurpegi aldatu. hori, zehazki aurpegi hori jarri Bai, dute. Zehazki aurpegi jartzen duzen orain godan. Denbora. Araban, Araban. eta Eta Nafarroan, udan, udan, jendetza, jendetza, bildu, bildu, oida, horrelakoetan, eguna pasatzera. eguna pasatzera. haupa mutile! Ze ondo! Bai, Oso ondo! segundu asko ez dituzte izaten sobran, Bai, oso ondo. Niregia, baina, garaiz eta lanak ondo osatuta. Boro ditu ditzagun, hau ez da? 3 daramatzagu, ea laugarrena, bokalak.
Denbora. Euskal Herrian... Euskal Herrian... Ezagunenetakoa... Senperekoa da... Ikastolen festa... Hartzen baitu. Hartzen baitu! Oso ondo. Lau, eundo gehi, zerak ustaldi. Gehienak urgezetakoak dira eta Finlandian ugari topatuko dituzu, kondaira baten arabera, Eskoziako batean pizti handi bat bizti omen da. Araban eta Nafarroan udan, jendetza bildu da horrelakoetan eguna pasatzera, Euskal Herrian ezagunenetakoa, senperekoa da ikastolen festa hartzen baitu, zeri buruz ari gara. Lakua edo aintzira, ez da? Lakua, komodina jokoan? Oso ondo! Lakuak! Herri urratz, festa egiten da senperen noski, oso ondo? Eta laku horretatik, atera ditugu puntu polit batzuk. Apurua desoreka duta, baina polita dator sokatira. Ainoak eta Eneritzek 170 puntutako moina. Iñakik eta Koldok 250 puntutako moina. Oso ba, sokatira eragoaz. Neskak zeuek hasi? Neure irakasle, beta aurrekoek, jarrikotez. Ondo. Neskak, denpora. Zein motatako instrumentua da organoa? Aizesku. Aizezkoa zondo. Iñak eta Koldo, denpora. Zeri buruzko saioa da Euskadi Irratiko 3 erregen maila. Kirolari buruzkoa, oso ondo. Neskak, denpora. Zein da Gipuzkoako hiri guztiz eredugarria? Eibar, gorputzeko zein egituretan sor daiteke txantxarra? Hainetan. Hortzan, zein egur mota erabiltzen da saskigintzan? Paso. Zumitza, zein laburpen erabiltzen da disko jartzailea aipatzeko? Zein laburtura? DJ. Bai. 62 puntu. Galdu ditugun eskak. Komodina erabiltzeko garaizegia kaso, baina tira, tartea nabarmen joan da Iñaki eta Koldoren aldera. Zuena dira puntuak eutxi beraz. Mutilek denpora. Zein automarka ezagunik kantatu zion Janis Joplinek? Paso. Mercedes-Benz. Zein da orkesta batean jotzen den metalezko instrumentu handiena? Tuba. Tuba da, oso ondo. Neskak denpora. Zeintzuk dire langileen eskubideak babesten dituzten elkarteak? Sindikatuak. Oso ondo, sindikatuak. Mutilek denpora. Ze motatako eremutan banatzen da Paris? Arrondissement. Bai, barrutietan, bai. Barrutiak, bai. Neskak denpora. Zenbat egun izango ditu 2023an apirilak? 31. 30. Zer kudeatzen ditu Gipuzkoako GHK erakundeak? Komodina. Hondakinak kudeatzen ditu. Ondo, ez da murik izan. Komodina erabili baitugu. Ez daukagu berriz ere erabiltzeko aukerarik noski, baina denbora geratu da sikiera. Eta puntu usteko ardura Iñaki eta Koldorena da orain. Zuek ere komodina duzue. Mutilek denpora. Ze mezu mota idatzi zuen lehenengoz Jack Dorseyk 2006an? Paso. Txio bat, tuit bat. Zein da mailegu bidez liburuak har daitezkeen zerbitzua? Liburutegia. Liburutegia. Neskak, denpora. Zenbat urtez euskala hil zen Amy Winehouse abeslaria? 28. 27. Zein da ipuineko patxiren ofizioa? Patxi? Errementaria. Oso ondo. Iñaki Koldo, denpora. Zer dute komunean ekuazio, autobide eta erakustoki hitzek? Komodina. 5 bokal dituzte. Ondo, komodina erabilita, puntu gehiago galtzen jarraitzea baino, hobea izaten data. Minutu erdi eskaz, ariketa bukatzeko, Ainoa Eneritz, zuzen eta bizkor aldela. Neskak, denpora. Zein koloretakoa da marrazki bizidunetako Peppa Pig txerria? Rosi. Arrosi, Oso ondo? Iñaki Koldo, denpora. Zein motatako jakia da rikota? Pasta. Gazta. Zein aktorerekin dantzatu zuen Pulp Fictionen John Travoltak? Paso. Uma Thurmanekin. Zein sektoretako sindikatua da ENBA? Nekazariena. Baita gauza bera pasta eta gazta. Ja, bai. Zuek pasta, esan duzuen noski. Bai, pasta, bai. Gazta zen erantzun zuzena. 6 segundo faltan, Ainoa Eneritz. Animo? Neskak, denpora. Zein animaliak irudikatzen du Taurus, zodiako zeinua? Zezena. Oso ondo. Segundu bat.
denpora, garai batean zer izendakoetan eraikitzen dira. Ez, ze birziklatu egiten dugu guztia biluzen. Aprobetxatu hori ere. Ainoak eta Neritzek 179 puntu, Iñakik eta Koldo. Auzi, berenda berroita. Ekologismoa maite dugu, eta honelako lehiakideak maite ditugu. Bueno, neska, Kondo, beste saio bat aurrera egin da gaur finalik ez. Baina urren biluzen, ze gogo zebek ikusteko estabe. Eskarrik asko, neska. Eta saio osoan zehar, sekulako lana eginda, finalean ere gurean ari dira, Bilboko Zorrotza Institutokoak! Hau zuen! Zurek ere nola bai, zailkatu zarete finalera. Eta zakua, ez hori ezazuentzat. Zakuaren jokoan edo zakuaren bila, Iñaki eta Koldo arituko dira. Oso ondo, bikote? Bai. Ahí está. Gupek ere pentsatu baino beto. Bai, puf. Leku hartzen nahiko lan izaten da, lehenbiziko saioetan. Aztoia finalera, eta finalera gainera 241 punturekin. Diru hori ja, 241 euro eskuratu ditugu dagoeneko. Baina Erne, zakuan, jokoan ditugu gaur, 11.208 euro. Guapa! Horrek ematen du, Koldo, Amerikako estatu batutara joateko, Zelanda berrira. Hori da metxa, ezta? Bai. Biraitxu luztea handi bat egin, ezta? Hori izan zen, eskontzako zerean, nire lehenengo asmoa zen New Zealandera joatea, baina garestiegia eta... Ja. Eta mi luzera etorri. Iñaki, zein jasmue, dirutxu eskuratuta? Pues ez dut pentsau, ez. Ez. Afariren bat. Lehenik eta behin egitea Afariren bat seguru. Bai. Ondo. Lehenengoa egin eta gerokoa. Kirol zale? Bai. Bai, Euskal Kirol talde jarraitzaile? Bai. Ba, garuna prestatu, zakuaren bilagoaz? Gaurko ere muak. Ez du jokatu du, irabazi du. Goi mailan lehiatzen diren ondorengo talde hauek inoiz, Europako finalen bat jokatu duten, eta horrela izatekotan irabaztera iritsi diren, jakin beharko duzu. Vale. Ikus dezagun, lehen taldea zein den, sortean, Iñaki, Koldo. Bera, eskubaloi taldea, emakumezkoen eskubaloi taldea. Irabazi du. Gizonezkoen Athletic Club. Jokatu du. Europako finalen bat. Da jokoan daukagun. Eremua? Saski Baskonia, gizonezkoen taldea. Irabazi ez. Zuen irabazi. Europakorik ez, Liga eta Kopa eta... Jokatu. Bai. Ez. Alavés, Deportivo Alavés, gizonezkoen taldea. Jokatu du, baina galdu Liverpoolekin. Bai. Biarritz Olympic, gizonezkoen taldea. Claro, nazioarteko zera, hori da... Bai. Rugikoa, horre... Anoetan jokatu zuten zerbait. Zer egingo dugu, jokatu du... Ez du jokatu. Ez du jokatu. Zagit. Zerbait pentsarra. Ipinez du jokatu. Ez du jokatu. Ez du jokatu. Urrengo taldea. Bilbao Basket, gizonezkoen saskibaloi taldea. Ez du. Ez du jokatu. Azkena. Bidasoa, Kirol Kluba. Naiet. Eskubaloia. Irabazi daure. Irabazi du. Nik oberitu egiten. Bortxe, taldeak ezagunak. Ariketa, egia esan, memoria ariketa bat, Bai. Ze final batzuk jokatu dituzte, baina ezakizu igual Europakoak edo. Atletikena, bai. Atletikena, bai? Bai. Atletikek jokatu du? Bai? Oso ondo, Alavesena be bai, Deportivo Alavés bai, jokatu du? Bai. Oso ondo. Bi aldiz jokatu du, Atletiken gizonen taldea UEFako txapelketako finala, azkena 2012an, ez du
irabazerik lortu, eta alabezek berriz Mane entrenatzaile zuela, gizonezko UEFA-ko finala jokatu zuen 2001an, partida gogoangarria. Dortmunden. Niri ere utzi zidaten esna egoten, partida bukatu arte. 5-4 galdu zuen Liverpoolen kontra. Anaia joan zen bertara. Aboi. Ze ona. Eskubaloi talde zoragarria, guretzat referente Bidasoa Kirol Kluba, ezaguna, Europako finalen bat irabazi du Bidasoak. Osondo. 85ean, hain zuzen, Inungo eskubaloi taldeak Europako Kopa irabazi zuen finalean RK Zagreb garaituta. Bane joan nintzen Iñaki Urdangaren ikusten bitu. Bitu. Artalekura, bai? Gero Bartzelonara joan zen. Eta gero... Da gero. Da gero beste ibilbide bat. Saski Baskonia, gizonezkoen saskibaloi talde ezaguna, Europako finalen baten egon da, jokatu du, irabazi ez? Irabazi du! Saski Baskoniak irabazi du, Biarritz, Olimpik eta Bilbao Basketek jokatu dute, bera emakumeen eskubaloi taldeak, ez du jokatu finalik Europan. Eta Iñaki eta Koldo, zuek ere jokatu duzue, irabazi ez? Kontuz, eskuratuta 251 euro, ez da marka makala, eta errekoparako aukera ere bai, beste minutze batean, Eta eurek ikusteko, eta gurekin egoteko, eta guk zuekin egoteko beste aukera bat urrema biluze!